Normalean, arreta gehiegi jartzen ez diegun kiroletara hurbiltzeko aukera eskaintzen digute Olimpiar Jokoek. Edabideetan oihartzun txikia duten kirol ezohikoen artean sar genitzake, trampolineko gimnastika, pentatloia eta BMX-a edo txirrindularitza akrobatikoa. Ohe elastiko baten bultzada aprobetxatuz, 8 metrokoak izatera iritz daitezke trampolineko gimnastikako atleten jauzia. Jauzi eta jauzi artean, airean, era guztietako akrobaziak egiten dituzte. Gainontzeko gimnasia jardueretan bezala, honetan ere teknika garrantzi handia du, eta airean egindako mugimendu ez gain, erorketa ere baloratzen da. Pentatloiak bere baitan biltzen ditu hasiera batean euren artean erlazio berezirik aurkitzen zaila den bost kirol. Tiroa, eskrima, igeriketa, zaldigaineko jauzia eta korrika. 1912an izan zen kirol hau lehenengo Olimpiar Jokoetan, Estocolmon. Orduan, nazioarteko Olimpiar Batzordeko presidente zen eta Olimpiar Joko modernoen fundatzailetzat hartzen den Pierre de Coubertin frantziarrak bultzatuta. Puntuazio sistema aldatu egintzen 1954an. Proba bakoitzean lortutako postuaren arabera ematen zitzaizkien puntuak 1954 arte atletei. Ordutik aurrera, 1000 puntuko puntuazio taula bat ezarri zen, eta proba bakoitzean puntuak banatzera pasaziren. Sistema hori mantentzen da gaur egun ere. 2008an bihurtu zen olimpiko BMX-a edo txirrindularitza akrobatikoa. Kalifornian du jatorria. Aldapa txiki eta koskaz beteriko ondarrezko zirkuitu batean aritzen dira kirolariak, eta azkarrenak irabazten du. 350 eta 500 metrokoak izan daitezke zirkuituak. Kirol honek baditu beste modalitate ez olimpiko batzuk ere, abiadura baino akrobaziak egitari lotuagoak.